Zirkuituak laguntzen digu adierazten, oltza baten gainean zenbat irakaspen. Lerro artean asko dugunez ikasten, behin hasi genuena jarrai bedi azten. Segida egun ipuina bertxotan idazten. Segida egun ipuina bertxotan idazten. Mariren Sugarren, Lamien eta Tartaloren laguna da gure gaurko gonbidatua, baita Irati eta Enekorena ere. Irati Oihaneko sekretuak bezain ongi ezagutzen ditu Irati filmekoak. Paul Urquijo zine zuzendariarekin egin dugu hitzordua Gasteizen, izena duen guztia baden edo ez den jakin asmoz. Paul, Irati filma grabatzen bukatu zenuenetik, itzuri altzara Iratira. Ba, egia esan ez. Askotan egon naiz pelikula rodatu baino lehen, Gaztetan, askotan, baina pelia eta gero normalean denbora bat uzten dut aldentzeko, baina gogoak dauzka ja gogotsuna hil berriro bueltatzeko. Eta Irati filmaren buelta guzti hontan, Marik, Tartalok, Lamiek, Sugarrek, zure ustez, zer esango lukete, jakinda, holako historia bat horren beste jenderen gana iritsi dela. Jo, ez dakit, responsabilidade handia horrez. Bo, nik espero dut gustatu litzaiekela, ez? Azkenean, pelikulak duen mezua hori da, ez? Haien izenak esaten badira, aipatzen badira, edo erakusten badira, ba, jarraitzen dutela existitzen, ez? Izena duen guztia bada esaten duen moduan. Orduan, bo, nik espero eta gustatuko litzaiake, bori, gustatuko litzaiekela. Eta hala da, Paul, izena duen guztia bada. Nik uste baietz, bai, ze hitzak izana ematen dio errealitateari, ez? Hitzetik hortzera, denboraldiko azken programa. Biriatun ikastolaren aldeko bertso saioa egin zen eta bertako bertsoaldiak eta giroa ekarriko dugu gaurko programara. Eta horretaz gain, Durangaldea uztaberritzen zikloaren barruan Zornotzan egindako bertso saioko aukeraketa honen eskainiko dizugu. Gozatu! Orain lau egun Maialen xoldora bidean agertu zitzaizun kukua Iroski kantari. Duela bien egun ere, Kalbarioko kaperatik bera hortxe amets kukua, kantuan. Gaur ere, ibilalditxo bat ematera atera zara, baina aldi hontan sakelak txamponez ongi beteak, bazpare. Hortxe azaldu da berriz ere kukua, amets, baina aldi hontan ez du kanturik. Komentzitu galduzu, kanta dezan. Azken aste honetan jarririk arreta, gaur ere etorri naiz kantuaren xeka, ea arzen ezaken agertzeko beta, kantatu abanera edo erretreta, bosteuneko bileta ekarri dut eta, bosteuneko bileta ekarri dut eta. Inguratu nitzaizun martxoak lehenean, ta urrengo astean neu aldamenean, baina sakelak utxik zuk zeure senean, gaur bilete haundi bat poltsa barrenean,
baina ez du balio hirugarrenean, baina ez du balio hirugarrenean. Beraz esan nahi duzu, kaixo ta adio, beraz jarriko zara, zurrunta serio, kanta itzazu xoldo eta kalbario, joan den astean nola banuen dedio, kredituen txartelak ez aldu balio, kredituen txartelak ez aldu balio. Ez txarteloiek dira plastikozko falsu, dena itxurak eri naiz ustez altzu, bi aldiz inguratu nintzen nia izazu, bi bazueken beti hor zabiltz bi bazu, neri elkarrizketa noiz egingo didazu, neri elkarrizketa noiz egingo didazu. Zuri elkarrizketa nahi duzu alare, beraz egin nahi duzu platoaren jabe, oraintxe jarri nauzu triste eta grabe, naiz eta nahiko nuken zabiltza xuabe, ez da elkarrizketarik kuku esan gabe, ez da elkarrizketarik kuku esan gabe. Kuku banik behatz bat sarturik egian, ete behartua dut aspaldi begian, ta kukuaren traza baduzu agian, ikusiz botereak zer duen arian, zu ere zalzabiltz besteren kabian, zu ere zalzabiltz besteren kabian. Xabier Lizardik 1922an kaleratutako Bihotz begietan poema liburuan honako hau jaso zuen. Baina nik hizkuntza larrekoa, nahi hauteren noranaikoa, jakite egoek igoa, soina zahar berri gogoa, azal horizta muin betirakoa. Nahi hautere noranaikoa, zioen Lizardik. 70 urte joan dira ordutik eta gehiegitzu eskatzen zuen edo, Xabier Lizardik. Ze ados, leku batzuetarako euskarak balio du. Baina administrazio publikorako ez. Igor, gaur zure sindikatuaren eskualdeko egoitzara joan zara zure afiliazioa bajan ematera. Alaiak, zure eskaera jaso duenak eta aspaldiko sindikatuko kideak zera galdetu dizu. Zelan ba, Igor? Zerbait gertatu da dela? Gaur egun ukabila altxatzen, ari izan gara merke, baina beti pausu bat atzetik, ibiltzen zaigu ujete. Tani euskaltegitik natorta, euskara min gainean tente, euskara ezin daiteke soilik izan larreko aterpe. Baina larrean eroriz joan da pixkana meteoritoa,
afiliazio mozketa hau da zuretzako epikoa. Baina autuak izan behar du bizitzaren neurrikoa. Iraultzailea izaten segi, baina ez utopikoa. Utopikoan amestea ere, orain aldugu batxarra. Euskaldunok baita ere berriok, badugu horren beharra. Sindikalismoa ez delako babestu behar den bakarra. Mingainean nabaritzen dugu borrokaren zarakarra. Sumatzen duzu dena dagola apokalipsi bezperan. Euskaltegian izena eman, lengo iturritik edan. Baina eskubide eta aukerak egon litezke aukeran, ta ala ere azken batean mingainak dauzkagu greban. Paul, irati estrenatu eta bostazte dengo dituzuela izter. Oaindik zinema aretetan dago eta datu oso honekin. Espero zenuten erantzun hori? Haber, espero inoiz ez duzu, espero. Alde batetik bai, zuretzako egin duzun pelikula da gauzarik ederrena. Eta azkenan uste duzu, ba, jendeari gustatuko zaiola, ni publiko bezala idatzi eta zuzentzen dut, ikustea gustatuko litzaidakena egiten dut azken finean, orduan publiko moduan egiten dut ere. Eta ni espero dut, beti espero dut hori, jendeari gustatuko zaiola, ze bestela ez dauka zentzurik. Eta norbait egon behar da erreceptore moduan, orduan jendeari gustatzen bazaio, ba, zirkula maitu, itxi egiten da, ez? Orduan, bueno, oso pozik, oza, egiten, baina euskarazko pelikula bat izan da, fantasiazkoa, ba, azkenan, ba, gauza arraro bat da, egiten, ez? Eta oso harrera polita izan du bai Euskal Herrian, bai Estatu mailan, orduan oso pozik. Jendeak orokorrean ze aipatu dizue pelikulari buruz? Ba, denetari gehiengoa oso ona, gauza oso polit bat da, adibidez, Sitxeseko zinemaldian amaitu zenen oso proiektzio ederra izan zen, jendeak hori, oso harrera polita izan zuen, eta jendeak eskertzen zidan pelikula. Heldu zitzaien nunbaitera pelikula eta hori oso ederra izan zen. Eta gero ba, jende askok, euskal munduko jende askok ba, ere eskertu, ez? Ba, nola ez den azkenean nire gauza bakarrik, baizik eta herritik jaso dudan zerbait ere beste forma bat eman da, ba, herriari bueltatu. Zuek aipatzen duzu izena duen guztia badela eta Irati Filmak izena duen ez ere bada. Eta zergatik, Paul, hain justu ere Irati eta Iratiko basoa? Bueno, alde batetik, berez Iratiko Oihana badelako izana duen zerbait, ez? Osea, izena du eta da ez bakarrik Euskal Herriko basorik handiena, baizik eta Europako pagadirik handiena, ez? Handienetarikoa, ez dakit bigarrena den edo. Egia da ere, pelikula egiteko aitzakia hartu nuen El Ciclo Iratiko komikitik. Orduan, bertan batzuen pertsonaia horiek, Eneko eta Irati, ez? Eneko Aritza gazte hori, kristaua, eta Irati hori, paganoa, naturari lotua. Eta kontuazen, bueno, zala komiki bat ba, gazte txontxako, igual ba, oso irudi politekin, baina bueno, fantasi osoagoa, eta bar, ez? Ni bi pertsonaia horiek eta testu inguru horretan, ikusi nuen pixka eta itzakia, ba,
historia hori lurreratzeko, garai Orreagako garaian kokatzeko, Banukasin arteko garai horretako islamarekin zegoen erlazio hori eta bar, eta gero ba nire, bueno, euskal mitologiari buruzko hausnarketa sakon bat egiteko ere, ez? Mariri Jainkosaren inguruan dana zentratu eta azkenan guzti saldatu egin zen eta bartzen ba iratik hartu bere natura propioa, ez? Asteazkena da. Eguna libre duzu aspaldiko partez zuretzako eguna. Lehen kafearekin sofa gainean jarri eta sukaldeko ozkailuan Italiatik ekarritako iman baten azpian egin beharren zerrenda doidoi irakurtzen duzu. 2020ko errenta aitorpena. Komunerako argi bonbila erosi, gimnasioan apuntatu eta bar eta bar eta bar. Hori ikusita bi ahots ernatu zaizkizu buruan. Egitera bultzatu nahi zaituen Andonirena eta beste alde batera begiratzeko eskatzen dizun Maialenena. Bota zazu papera ontzi urdinera. Lehen ontzi hortan sobran daukagu papera. Gutxinez egin zazu deklarazioa. Baina faltan dut aizu motivazioa. Errenta egin gabere ez dira enteratzen. Gainera oso zaila dago jubilatzen. 2020tik irurte joan dira. Ni zergatik ari naiz gaur zuri begira. Ez duzu irabazten ta ordaindu beharrik ez. Beraz paper guztiak egan joan bitez. Gutxinez garbizazu pitin bat imana. Baina hori neretzat da sekulako lana. Gimnasian apuntatu ze paregarria. Baina nunbait hori da gaur moda berria. Joan gimnasiora ta gogoz saiatu. Barkatu dena ez dizut nik entelegatu. Gimnasiaik ez du behar ume bat daukanak. Gimnasia gutxio jiran lau dauzkanak. Zu etzera pilates, zu pilatos zara. Baina lotxa dut ala joatea plazara. Inglesa ikastea ere aztu betirako. Inglesa asko zobe gure aurrarentzako. Zer horrentzako ere ez litzake txarra. Zuetzara izango ez dakin bakarra. Ta errimak egitea berandu da jada. Alaxe aurkeztu nintzen itxapelketara. Ate joka daukazu urrengoa ere. Ez dut nahi hogei urtez nik izan errege. Iztegi errimatu hori etzazu erosi. Lehendik ere izan dut aski sobredosi. Egainak saltzen ditu hainbat margarita. Baina modaz pasada da ez da polita. Garbiago jatea ere hori zer da. Ideia modernoek sortutako zerga. Naiz ondo ez jan otorduak egin. Nahiko lan badut txukunik jaztearekin. Zuek biok aizpak zarete, umeko eskorbi. Nik ez dakit etxean zer egiten duzuen, zelan portatzen zareten, baina etxekoak kokoteraino daude. Dain kokoteraino ze tipitapa baso baten erdiraino eraman zaituztete, bertan usteko asmoz.
Edo zelan be egia da, alaiak zerbait sumatzen zuela, eta bidean ogi papurrak soltatzen joan dela. Zizaituztete, han zaudete lekutan, bakar-bakarrik, buelta eman duzu alaia, eta eranon ikusi duzun, janire, eskubete ogi papur, da, banaka-banaka, jan, jan. Onaino heldu gara nahiko inseguru, isiltasuna eta biok buruz buru, zogi papurrak jaten eneze apuru, ongi pentsatuz gero merezia dugu, larai, larai, merezia dugu. Ez gara somorroak, ez arkakusoak, eta rasoiak dira alaia lausoak, ezabatu aldira bagure pausoak, ez naizelan izan baizik tausoak, larai, larai, baizik tausoak. Gu ez gara ibili inoiz, goxo, goxo, ta gurasoak beti nahiko deseroso, usotxo esaldia okerra da oso, zu etxean otxota, basoan ere otxo, larai, larai, basoan ere otxo. Otzoa goizan einketa aizpa kalkula, nola maituko ote zaigu pelikula, ezote dut mobilik ez da ere brujula, seguru augustia zugatik dugula, larai, larai, zugatik dugula. Oiana eta Amets. Eskola garaitik, kuadrilla berean edo lagun talde berean zaudeten bi lagun zarete. Gaur egun biak guraso. Eta gutxi elkartzen bazarete ere WhatsApp talde bat daukazue. Oiana, nekatzen hasia zaude, Ametsek igortzen dituen bere alabaren bideoekin. Beti badu zerbait. Gaur bere aurraren lehen bizikleta pedalkadak igorri ditu taldera. Beste bideotxo bat taldera eroria, alabaren bidean daukate horia. Naiz alaba bizkorra bezain den joria, ez altzaioa gortzen inoiz memoria. Alaba eintzenean lehen bersoen jabe, alaba bizikletan gero aldez alde, gero alaba idazten ta etze bilen grabe, zuet zaude aserre inbiditan zaude. Ta alaba ikasten doan bitartean, aitak flashan argirik ez du apartean, sei hizkuntzatan dakilen zekin batean, alabak nola esan aita utzi pakean. Ba atzo ibili zen hor manifa baten, gure bandero lazarta aldarrikapen, orain berez hasi da Macron fuera esaten, pena da ez duela botorik ematen.
Ez dakit emango dun hartu ezkero zu bidea lendik ondo agertu diozu. Pausoa eman lezake tatzetik gerozu, botoa zuk zer horrek eskeni zaiozu. Lehen aurrari zaila da hartzea pulsu, bigarren aurra berriz egoxo amultzu. Dena glorian gaude denek noiz nahi musu, bilabete barru ikusiko duzu. WhatsApp talde batean zeuk bakarrik sona, taldeko elkarrizketek zure itzen forma. Denak zai gaude noiz den horren egun ona, aitari mugikorra ostuko diona. Zerk mugitzen dizu zuri euskal mitologiak? Bueno, ba, nik uste lurrarekiko lotura bat, ez? Nik uste gure kulturak daukan gauza bat da euskarak, edo euskara bera hitza berat dela gure inguruko mundua deskribatzeko tresna bat. Eta tresna hori oso antzinatik dator. Euskarari esker mantendu dira elezahar horiek non natura errepresentatzen duten izaki horiek agertzen diren. Natura berak ere, testu inguru orografikoak lagundu gaitu euskara mantentzen ere, ez? Orduan, naturak emandako hizkuntza bati esker natura ere mantentzen dugu, elezahar horien pertsonaiek mantendu zera batean. Historia hau eta sinesmen hauek denok sentitu alditugun arren, zure kasuan oso personalak izan dira hasierako bulkada batean, ez da guztia sortzeko. Eta gerora sortu dena zerbait oso handia da, orduan nola iristen da bat edo nola egiten da zerbait personaletik proiektu handi baterako bidaia. Niretzako euskal mitologia da nik uste denontzako den moduan, ez? Txikitan kontatu dizkiguten ipuin guzti horiek, ez? Transmisio oralaren bitartez transmititu direnak, oso pertsonalak direnak ere, norberak bere mari dauka, basa jauna, bere lamiak, ez, norberak da niretzako dago zat oso pertsonala, igual zuk basotik bakarrik biltzen zaudenean zuk sentitzen duzuna. Eta gero kolektiboki, bai, irudimen bat sortzen da, ikonografia bat, eta bar, ez. Ikonografia kolektibo hori espektakulu handi batean eta ospakizun handi batean esartzea, ez, pelikula handi batean, niretzak amalurra gauza guztiz ikaragarri ederra eta handia eta izugarria da batzutan ere, eta da pelikula, espatazko pelikula legendari bat egiteko material ikaragarria. Eta gero gainera bat testu inguru horretan ere historikoa, nola jokatu den pixkat leyenda eta historien arteko marra hori pixkat navegatuz, ez? Fantasiasko pelikula bada, baina historia dago, mitologia dago, gerrak daude, magia dago, aventura, nola uztartzen dira gauza guzti horiek gidoi bakarrean? Ez dakit niretzako naturala da, logikoa. Ez dakit zeratik niretzako asera-aseratik ingrediente horiek oso ondoen kejatzen dute. Era organikoan, ez da razionalki pentsatzen duen zerbait. Batuko dituta hau eta hau, baizik eta hola ateratzen zait. Niretzako eske hola da, errealitatea. Eta niretzako ere euskal mitologiako izaki edo deidadeak ere existitzen dira erabatean, ez? Osa, errealitate bada ama lurraren gainean gaudela, eta bertatik sortuak eta bertara bueltatzen garela. Gero personifikatu dezakezu fikzioan, baina dela bada. Moby Dick baleak zangoetako bat kendu zionean, kapitaina obsesionatu egin zen balea zuriarekin. Eta ura harrapatzea bihurtu zitzaion bizitzan helburu bakar. Alaia, zu itzutu izan zaitu zerbaitek? Alegindu naiz bertsolari bat, ezur haragiz gorpuzten,
Bere odol arnaz eta izerdi eta ideiaz biluzten. Bide horri bat sortzen ta egiten dozena bat aurre ikuspen. Gure helburuak ta hortzi mugak joan litezke zapuzten. Itxutu naizen ez dakit baina, bidea joan da itxusten. Eta itxutzen gaituen ura, ez dugu inoiz ikusten. Itxutu izan naiz hizkuntzarekin eta jarraitzen dut mintzen. Itxutu izan naiz lagun batekin hasi ala maite mintzen. Itxutu izan naiz nire autu ez, euren izan, euren izen. Koherentea izan nahiean, ez neukanean aski zen. Bake akordio bat idazten nabil, eta klausula hoiek fintzen. Ala ikasi dut kontraesanak onartu eta bizitzen. Urte luzeen ondorioz azkenean ostatua zabaldu da Biriatun, Xoldo ostatua. Herri guztia dago oso pozik sortutako giroak herriari eman dionarekin. Herri guztia bai ia Andoni salbu, bizilagun pipertua salbu. Egunero heldu zaizu Maialen, zu Xoldoko zerbitzaria izanik, zerbait erratera, gordin, lehor, serio. Zu profesional bikaina izanik, beti elegante erantzuten diozu, edo saiatzen zara, pazientziaz. Sarri musika alto, txunda, txunda, txunda. Gauza okerragorik ezin dut barrunda. Batetik zarata eta bestetik burrunda. Kukua bera ere aspertuta junda. Kukua bera ere aspertuta junda. Eta aspertu bada, joan da seguru. Andonizuk ez duzu, ez hanka ez buru. Beraz musikarekin aspertu zaitugu. Lasai laster bertsoak jarriko ditugu. Lasai laster bertsoak jarriko ditugu. Ta tabernatarian triliri tralara. Hainbat bikotek ezin musu festalaga. Seme alabarik ez dut baina aizuara, gure txakurraren zat ejemplu txarra da. Gure txakurraren zat ejemplu txarra da. Guztiz harritu nauzu Andoni maitea, ejemplu txarra dela gainera kaltea. Zure txakurraren zat musu ematea, bat txakurraren gandik urrundu zaitea.
batxakurraren gandik urrundu zaitea. Herriai ostatu bat behar zan eskeini, Espainiak moretuak haundiak binini. Ez zaigu herri hontan olakoi komeni, salbu gauden bakarrak apaizaetani, salbu gauden bakarrak apaizaetani. Zerrenda hori ezin da gehiago agortu, segitzera ez zaitut nahi derrigortu, beraz utzi itzazu kexa eta kontu, ta hartzazu kafe bat etxearen kontu, ta hartzazu kafe bat etxearen kontu. Paul Errementarin zure aurreko pelikulan ta hontan ere euskerari pixu berezia eta berezitasun asko eman dizkiozue. Nola lortzen da hizkuntza euskera horrela lantzea? Bueno, horretarako Gorka Lazkanozen laguntza izan dut. Azkenean alde batetik, bueno, euskaraz izan bat zuen pelikula, hori argi genuka naiz, eta antzinako euskara horren testura eman nahi nion, ba, ikuslea pixkat gehiago murgiltzeko, ez? Azkenean testura bat ematen diogu, ez da guztiz historikoa eta fidel-fidela, baina errespetuz handiarekin egindako lana da, hori Gorka Lazkano, ba, linguista askorekin hitz egin du. Pixkat zaiatuz, berreskuratuz soinu horiek, ez? Pixkat atxasperena eta olako gauzak, nik uste pelikulari ematen diotela ere puntu legendario polit bat. Eta aktoreak nola prestatzen dira horretarako? Bai, haiek esango dute, ba, oso zaila dela eta bar, baina egia da, Euskal Herrian dauzkagula oso aktore eta aktoresa bikainak. Gainera, nik uste hain lurralde txikia da non euskalki ezberdin oso arraroak dauzkagun, eta askotan bata moldatu behar izan da bestera, askotan, eta denok dauzkagu lagunak bizkaiakoak edo ondarribikoak edo, bueno, ez? Eta orduan ezagunak dauzkagu. Eta nik uste aktoreak eta aktoresak beti oso ondo adaptatzen dira euskalki ezberdinetara. Eta kasu honetan, bueno, izugarri ondo egin dute. Eta orain, bertsolaritzara etorrita, guk fikziozko eta fantasiazko pelikula bat egin nahiko genuke bertsolariekin, kasu hortan, ze historio izango litzateke egokiena, eta ze bertsolarirekin. Faber, nik imaginatzen, nik igual superheroi pelikula bat egingo nuke. Alako zerbait ez dakit, Super Lujanbio edo Egaina izango litzateke alako Charles Xavier, edo igual Bruce Wayne Batman moduko bat, imaginatzen talako zerbait. Edo Arzaius igual izan daiteke Spiderman bat, olako, ez dakit, erroio igual badago gaiztoa da Poto Kapitaina, olako zerbait, eta igual errimak esamatzen ditu, ez, alako zer. Eta gero, ba, ez dakit inbokatzen dituzte Txirrita eta Lazkao Txiki, eta alako zerbait, gauza epiko eta Zubaiba, efektu berezi askorekin. Zizatzuk, iratik bere bidea egingo du, baina zuk ze daukazu esku artean edo ze bide egin nahiko zenuke orain? Bueno, ni usten diaten enean jarraitu nahi dut honetan lanean, ez? Eta badiru dik pelia ondo doala, orduan, bueno, proiektu ezberdinak dauzkat. Eta hildo beretik, noa. Osa, fantasiatik, gure mitologiako honekin erlatzenaturiko beste historia batzuk dauzkat. Eta usten diaten enean, ba, jarraituko dut lanean. Ni lana eginean naiz alabak azteko. Xabier lete ipini didazu azteko. Magi eta garazi bat eta besteko. Nahikoa lan badaukate gunei eusteko.
nahikoa lan badaukate egunei eusteko. Haunditzen zarenean ikusiko duzu, ez dela hemen dena ematea musu, benetan eman behar da amaika pausu, gizon zein emakume maite badituzu. Aizea dator ifarraldetik, ego berotik ekaitza. Iparraldean zehaskakoek hor lortu duten emaitza. Ego aldean alakoren bat ikustea hain da gaitza, batzuk besteei ikasi eta obeliteke emaitza. Ez dago errez ez herriaren ta ez herritarren zaintza, baina aurrera eigoaz eta defenda bedi bakoitza. Berriro itzuliko balit iragan denbora rotza, hasiko ote litzake berriz bertzotan elortza, edo beste zeozeri sartuko lioke hortza, naizta berdin erabili burua hitza ahotsa. Imaginatzea data kasik ematen du lotxa, berriz ez da itzuliko naizta zimurtu bihotza. Heldutasuna heldu da, laizter helduko da hotza, ta hemen bizi egin behar da datorren sasoi bakoitza. Bigarren etxe bizitza hutsen kontrako militante sutsua izan zara beti gaztetatik, amets. 18 urterekin, talde batek lagunduta, Urruñako luxuzko etxe batean aurrean, eta urte osoan itxia zegoen horren aurrean, uda osoko eserialdia antolatu zenuten, zuen salaketari aurre egiteko gisan. Maialen, etxeko jabe paristarren biloba azaldu zen arte. Maite mindu zineten. Gaur 50 urte dira ezkonduak egin dituzuena, eta bilobak zuen bilobak hala galdetu dizue, nola ezagutu zineten, nor nori zer, etzarete inoiz oso ados egon orduko gertakariaz, ez duzue beti iritzi bera azaltzen. Aurrak egin nahi ditut historionen parten, maite minak bai baitu kontu eta arte. Aitona zutik zegon hortxe ez aparte, garrasi eta oiu kexaka jotake. Atertzera mona azaldu zen arte, atertzera mona azaldu
zen arte. Kumuna urrezkoa, zilarrezko zina, ete eta etxe aurrean zeputzu osina. Ni anarkista sutsu nintzena jakina, hau familia hartan gazte pinpirina, etxean naizen uten norbait desberdina. Etxean naizen uten norbait desberdina. Aberats jaiotzea bainere mentura, baina legatu nintzen zuzeunden lekura, eta begiz jonuen hango gazte ura, usaitxarra zikina eta kalentura. Nik gaztetan maitatzen nuen abentura, nik gaztetan maitatzen nuen abentura. Zuen patrimonioan arreta hor jarriz, palazioa egina harri izugarriz. Zuk erentzi oso bat lotua lokarriz, eta lore bat bota zenidan izerdiz, zuen odol urdina gorritzeko berriz, zuen odol urdina gorritzeko berriz. Ta gure simpatiak noraino begira, mende erdi batean izan du segira, beran narratxa baino majoa zentira, ta neri argi pixkat ekarri begira, puntu runenak batu eite omen dira, puntu runenak batu eiten omen dira. Alaxen hasi ginen larrosta elorri, eta handik sortuak lau aurpotro zorri. Bat orain alkate da pentsa ze jatorri, ez ezkerrez eskubi ez urdin ez gorri, transversalitatea deitzen zaio horri, transversalitatea deitzen zaio horri. Braiz naiz, Biriatutik, eta aukeratu duan bertsoaldia da 2004ko Nafarroako finalean, Xabier Silveira gehindakoa bakarka, irudikatzen zuelako garai hartan gazten egoera, ze momentu gogorra ziren, ze jazarpen politiko zegon, eta bertsoaldi oso borobila izan zelako. Zure inguruko jendearen artean, gero eta depresio kasu gehiago ikusten duzu. Zer gertatzen da? Bizitza ezin da jarri, sekula zuetenean. Bizitza sugarra baita, behintzat gehien gehienean. Ongi pasatzea zailda, sufritu ondorenean. Ordea sufrimendurik ez da behar barrenean.
ez da behar barrenean, nik neronek ere badut gordea oroimenean. Hainbat lagun joan zirenak, ta joan dira azkenean, konsejutxo bat bakarrik, ene uste umilenean, bizitzea bizio bat da, bizitza maite denean. Bizitza maite denea. Hitzak haizeak eramaten ditu. Da horregatik alaiak oso serio hartzen ditu idatzita geratzen diren hitz horrek. Adibidez, baraualdi intermitentea ona dela irakurtzen badu Gipuzkoan gehien salduriko egunkarean, bueno, alaiak baraualdi intermitente egingo du. Edo horoskopoan irakurri du. Dentistarenean itzordua hartu beharko zenuke. Bueno, mugikor hartu, da, deika ziko da. Kontua da, badela hilabete bat alaia irakurri zenuela Leire Bilbaoren etzeko urak liburua. Eta esalditxo batekin geratu zinen. Zeuk esan zenidan behin, ez fio garbiegi usaintzen duen etxe batean sartzean. Eta jakina, ba, berak oso pertsona fidagarria izan nahi du. Eta hori irakurri zuenetik ona, ba, etxeko zeregin batzuk antza ba, ez ditu behar, behar bezain ondo betetzen. Eta Igor pizukidea, moskeatzen, gogaitzen, eta zarratzen edo azietedan. Leire Bilbao leitzeai, ekin eta segi, etxeak ez du behar antza garbiegi. Baina esango dizkizut, alaia biegi, komunak usaintzen du fidagarriegi, komunak usaintzen du fidagarriegi. Mila esker bihotzez, bihotzak diusta, xague galtzer ditan naizta egin koska, garbitzen dugunetik zerbait ozta-ozta, irabazten irten da etxeko komposta, irabazten irten da etxeko komposta. Etxe osoa dabil, orain kompostatzen, gara zabortegiko azkenengo almazen. Oliasko alabean nenbilen pentsatzen, baina urbildu naizta zeure usaina zen, baina urbildu naizta zeure usaina zen. Leireren liburuan badut nahiko fede, etxeko ur hoietan zeu zaitut titere, kristalak ere daude, polit-polit berde, jada ez dugu behar gortinarik ere, jada ez dugu behar gortinarik ere. Eta antzera dago, oeko izara, enintzake ausartuko, eroaten plazara. Baina esaten dizuta hori da patxa da, zuetzara fidagarri zu alperra zara, zuetzara fidagarri zu alperra zara.
Kurrikuluma orain dut kurrinkuluma eta osatua dut zikinen bilduma lehen alfer pasatu oinuen eguna orain alferra naizta argumentu duna orain alferra naizta argumentu duna. Hemen da Zirtok umore errimatuaren TikTokeko lehiaketa. Apirilaren batetik maiatzaren 31ra sortu zure umorezko bideo errimatua, igo TikTok sare sozialean eta etiketatu Zirtok kontua. Informazio guztia lehiaketaren oinarriak eta adibideak irubebikoitza.zirtok.eus atarian aurkituko dituzue. Zeinen gustura aritu geran, elkarren aldamenean, eskerrik asko biriaturi, segi gogotik lanean, zer esan behar degu agurtzat, zer aitortu azkenean, naiz eragile hitzak zentzua, galdu duen gehienean, eragileak premizko dira, tresna zehazka denean. Amets bat da, ez? Nola barruan dauzkadan historia horiek kanporatzea bizitzeko forma bada ere. Barruko demonioak eta mamuak ateratzen dituzu forma ematen dizu eta jendearekin partekatzen dituzu, eta orduan monstruoiek lagun bihurtzen dira era batean, ez?